Autentikoak. Honekin, kolpe amateko prest gaude. Aizka, ze, dena prest? Luzio arro egon elitzateke egin dugun lanarekin. Bale. Zinez. Ze, nire esku? Bai, fido naiz. Bueno, egunon, Luzio hi. Bueno, ze iruditzen gaurko ikasgela. Elegantia, ez? Ez da esango zenuten, esango banizue, hemendik banku boteretsuenak kolokan jarriken ditzazkela. Egia da, kriston talde lana enberko genula, ba, nik onki zenin nituen estrategia guzti horiek, baina alaxe izango zen. Kuste dut ez diazutela sinisten, baina, bueno, lasai, gaurko protagonista ezagututa geho, kusko zuten, hola, iritziz aldatuko zuten. Gaur, Luzio Urtubiari buruz itzengo izuet, así que venga, itxi liburuak eta ireki belarriak. Lapurtzen duenari kentzea lapurreta egitea da? Os quiero decir que también existía un personaje en la vida real, un personaje muy libertario, se llamaba Luzio Urtubia. Argi dagoena da, bere aitaren heriotzak errudunak bazituela pentsatzen zula. Bai, hori izan zen ja abia puntua, osea, beste modu batez pentsatzeko abia puntua. Munduko banku nagusienetakoa zen Citibank bankua dararka jartzeraino ere iritsi egin zen. Claro, gu azkenean ez ginen anarkistak eta esaten genuen jo. Lukean pentsatzen hau ginen, kuadrosko alkandora bat, grisa eta zango. Eta bizar pixkat utzita. Klitxe ibiltari batzuk ginen, aurkeztu ginen Luzioren atea horrian. Yo de pequeña sabía que mis padres hacían cosas que no eran legales, pero lo vivía bien y estaba tranquila porque gente que era muy tradicional, pues se mostraron muy solidarios dentro de la ilegalidad, sabía que era algo justo. Egunon, bueno, hemen, itxoiten, ahalez esaten azuten. Bueno, ba, kafetxo bat guztu hartuko nuke, eh? Karko jazgo da, mesedez. Baina, mi esker. Ba, zen guzko ikaslea nintzen, ba, egia san berdizu, eta, bueno, ikasle kaskarra nintzen egia san. Eta pixka bi hurriare bai. Irakasle bezalan, ba, ne uste ez ondo, ikusi nolako eta ikasi nolako txikitan, ba, nola irakasle batzuk ez zuten oso ondo maten klaseak, eta ne ustez batruko hoiekin mango nituzekera klase honak. Bueno, bueno, que nervios. A ver si tokatu iten. Iepa, Luzio Urtubia. Ba, ikustutena da, kriston totxua dela honetzako, eh? Ez daula urten bat, olako zer bai? Jodi. Ba, Luzio Urtubiari buruz sonatzen hau,
zela igeltxero bat, ez? Nire obran ibilian naz, igeltxero ez dela, eta zela igeltxero bat, ba, dakit bankun bat lapurtu zula, olako zerbait. Vale, bueno, gustut enazula laburpenik emango, baina gaizkamendik ibilikoa laguntza botatzeko, ze? Gaurkoan ere aurkitu dugu erronka historiko bati aitzin egitera ausartuko den Euskal Herriko pertsona ezaguna. Saioaren amaieran aurretik itxitako liburuak zabaltzeko gogoa sortuko dizuegu. Ez izan zalantzarik. Prest, historian murgiltzera goaz. Mikel Perez! Opa, aizka! Opa! Zerra da? Ni! Sando? Gai eman dizute? Bai? Eta, Luzio Urtubiaren izena ezaguna egiten zitzaizun, ala ez? Luzio Urtubia, babai, igeltxerua zela, nimezela. Bueno, eta bestein bat gauza, eh? Bai. Thrillerra, intriga pelikula gustatzen zaizkizu? Noski, bai, bai. Bai? Bai. Bueno, orduan, iraganeko gure pertsonaia erraldoi hau ezagutzeko prest. Noski. Guazen. Venga. Bueno, venga, ba, berotzen azteko. Ariketa batekin hasiko gea. Zuen kultura orokorraz jakiteko. Lapurretei buruzko kultura orokorraz. Zein bururatzen zizue, a ber. Ba, Robin Hood. Ez dakit historiakoa edo kondaia den, baina ezagunena ziur. Bale, ondo, ados nao. Robin Hood da gure lapur maitatua eta famatuenetako bat, ez? Ze gainea beak, zekatenei lapurtzen ziren, etzekatenei emateko. Gaur kuskozunola bat baino gehiotan torriko digun burura Robin Hood. Venga, nor gehiago? Ba, orain dela urte batzuk ezagun egin zen Eldioni, furgoi blindatu bat lapurtu zuen. Jean Lafitte, lapurtarra, itxas lapurra zen, kortsarioa. Bale, baita. Bueno, eta fikzioan, adibidez? Ba, neri orain ikusten ari naizen telesail batzuetako pertsonaiak etortzen zaizki burura. Adibidez, Lupin edo Berlin, La Casa Papelekoa. Ba, lapurren zerrenda luze hontan bat falta da. Leno aipatu dugun, Luzio Urtubia. Zebakigu, bankuak lapurtzen ibili zela, baina ezakizutena da, honekin izan zela mantzun kolpeik haundina. Para mí no hay nadie más ladrón que los bancos protegidos. Todos están protegidos por los sistemas de Estado, de leyes, de todo. Ellos son los ladrones. Amaia, mitoak, pertsonaiak, leyendak, historia... Luzio Urtubia gure Robin Hood da? Bai, horrela izendatzen dute askok, ez da? Azkenean berak egiten zuena zen gehien zutenei lapurtu, ez ere zutenen artean banatzeko. Baina batzuek erranen dute ala ere lapurketa dela? Beno, galdera moduan ere erantzunen dizut, lapurtzen duenari kentzea lapurreta egitea da. Luziok egiten zuena zen sistemari arrakalak bilatu, ez? Azkenean berak nahi zuena zen sistema eraldatu, sistema apurtu, eta batez ere, bera txikitan eta gaztea zelari pairatutako sufrimendu guzti horri aurre egiteko, ba, berak bezalako pertsonei ere laguntzea, ez? Batzutan diruaren bidez, beste batzuetan, ba, dokumentuak faltsifikatuz, adibidez. Hoxe, erran behar nizun, izan ere, lapurketaz gain, nortasun agiriak eta bertzelako dokumentuak ere faltsifikatzen zituen eta hainbat erakunderi laguntzen zion. Bai, hainbat erakunde, garaiko hainbat erakunde irautzaile lagundu zituen. Ez dugu ahaztu behar, ze kontestu historikoan ez, kokatzen den Luzio frankismo garaian gaude, eta askok laguntza jaso zuten, bueno, ba, berak faltsifikatzen zituelako agiriak, nortasun agiriak, Frantzia eta Espainia arteko muga hori zeharkatzeko. Eta askok ies egin ahal izan zuten frankismotik Frantziarako bidean, bizitza berri eta hobe baten bila, ba, Luzio hori esker. Tamaia, ze erakunderi eman zien dirua? Adibidez? Ba, besteak beste, adibidez, egin egunkaria, ez? Egin egunkaria itxi zutenean, ba, Luziok lagundu zuen.
nik behin ezagutu nuen, eta gogoratzen dut galdera zuzena egin zidala esan zean. Zu anarkista zara? Anarkista izan behar da, eh? Eta nik uste dut, berak horrekin esan nahi du zuena zen, berak ekintza zuzenean sinisten zuen bezala, ba, denok arrastoa utzi behar dugula, eta bidegabekeriz josita dagoen sistema hau eraldatzeko, ba, sumeak badira ere gure ekintzak egin behar ditugula. Aurrea jarraitu aurretik, tenaldi txiki bat ingogu, bale? Hauek ez dakit Luzion lagunak izango dieno ez, baino bideo bat bidali gute. Gaitu? Haupa! Soy Darko Peric, soy actor y mando este video para el programa Itxi Liburuak. Soy actor de la serie Casa de Papel, una serie que habla de unos ladrones de bancos, ladrones buenos, con unos ideales muy solidarios. Os quiero decir que también existía un personaje en la vida real con estos mismos ideales, un personaje muy libertario, se llamaba Lucio Urtubia, y si no conocéis su historia, os la recomiendo muchísimo. Casa de Papel, sin querer, se ha inspirado mucho en su vida. Os la recomiendo muchísimo. ¡Agur! Bueno, ba, gaia aurkeztu ziatenean, segituan etorri zidan filosofiako irakaslea. Zeitortu berdizuet nintzela ikasle oso fina, bino, esaldi bat gatu zidan buruan. Zela, helburuak zuritzen du bitartekoa. Edo, el fin justifica los medios. La fin justifica los medios, hori Nicolás Maquiavelo filosofoaren ideia. Ta bueno, hasiera batean, uste nun ekonomiako klasea teman berko nula, baino, gaurko kontua asko ikiku du etikatik ebai. Ze Euskal Herriak ukidun lapurrik haundina izan da Lucio Urtubia, eta bere helburua etzen inoiz izan aberaztia, justizian alde egitea baizik. Haurtzaroak eragin nabarmena izaten du edozeinen bizitzaren gan, ezta? Eta Lucioren haurtzaroa oso lotuta dago herri honekin, Kaskanterekin. Nolakoa zen bizimodu hemen Kaskanten bat? Oraintxe jakinen dugu, hain zuzen ere horrela etorkizuneko Lucio hobeki ulertuko dugu. Vale. Raquel, hemen Kaskanten kaletik jendeari galdetuko bagenio nor zen Lucio eta nolakoa zen Lucio Urtubia, zer erantzun jasoko genuke? Ume bihurria izan zela, gero gazte rebeldea ere bai, eta, bueno, ja, heldua izanik oso aktivista izan zela. Ta, aipatu zu bihurriana, zertzen oso rebeldia beha, ze? Bai, bai, behin baino gehiagotan kalabozoan sartu zuten. Eta gero, kalabozotik ateratzeko familiak ospeseta horren dut behar zituen, baina peseta horiek familian ez zeuden, noski. Gerra zibilak Kaskanten bereziki bortitza izan zen, esan dute odola isuri zen herri honetan, ez da? Horrek eraginen zuen bere familian eta Lucioren gan, pertsonalki? Bai, noski. Ba, garai horiek oso aztoratuak izan ziren, eta bai, hemengo, bueno, Nafarroako herribera osoa oso zigortuta izan zen, eta, bueno, bere familia ere, pues, sozialistak zirenez, pues, bueno, zigortutako ahi egon ziren. Hain zuzen ere, Lucioren aita, Amadeo Urtubia, Kaskanteko alkate orde sozialista izan zen. Horregatik, 1926ko gerraren ondotik, bortxazko lanetara behartu zuten. Fusilatua izateko arriskua ere izan zuen Amadeok. Bere lau anaiarreba, guraso eta aiton amonekin bizi zen Lucio. Eta egun osoa lanean pasatzen bazuten ere, gosea eguneroko ogia izaten zen etxean. Ogia. Horri lotuta dago pobre sentiarazi zuen lehen bizipena. Amak okindegira bidali zueneko pasadizoa ongi zuen gogoan Luziok. Okinak etzion ogirik saldu, amak aurretik zituen zorrengatik. Lucio negarrez itzuli zen etxera. Egun hartan humiliatuta sentitu zen lehen aldiz. Thank you.
Luzierentzat bere aita erreferentzia bat izan zen, ezta? Bai, noski. Berari entzun diogu, aita referente izan zela, oso garrantzitsua izan zela, eta berari, aitari, lehenengo aldiz anarkismoa hitza entzun ziola. Berak etzekien anarkismoa zer zen. Eta gero aitaren heriotza gertatu zen moduagatik eta bereziki markatu zuen Luzio, ezta? Aita gaixotu egin zen, gero ospitalera eraman zuten, baina gero gaixotasuna arintzeko behar zituen botikak pues ez zituen jaso, zergatik dirurik ez zutelako. Eta tratamendurako 2000 peseta behar ziren eta familiak ez zuen hainbeste diru. Botikak lortu ezinean, aitak zerbait eskatu zion bere semeari, ez da, Luziori? Bai, ba oso gaixorik zegoela, ba aitak kriston minak zituen, eta ezin zuen hori jasan, eta semeari eskatu zion hiltzeko, tiroz hiltzeko. Baina, bueno, Luziok ez zuen egin noski. Él me llamaba y me decía, hijo mío, tú que tienes cojones, mata a tu padre si lo quieres. Se me parte el alma porque es acojonante ver que tu padre te está reclamando que lo mates para no sufrir por un puñado de dinero, por un puñado de pesetas. Eta holako egoera bizituz, ez zitzaion okorritu, ba ordun lapurtzea, horrela, ez? Bai, asmoa bai, herriko aurrezki kutxara joan zen asmorrekin, eta han sartu zen, eta ja, etzen ausartu hori egitera. Bueno, pues ateratzen horrela. Diruri gabe noski. Argi dagoena da bere aitaren heriotzak errudunak bazituela pentsatzen zula. Bai, halaxe da. Ilerretik atera eta gero, ba bueno, pues Guardia Zibilen, herriko jauntxoen eta apaizen aurpegiak ikusita gero, bueno, horiek barruraino sartu zitzaizkion eta hori izan zen ja abia puntua, osea beste modu batez pentsatzeko abia puntua. Ze egiteko prest egongo zinateken familiar bati laguntzeko. Adibidez, maite duzuen zerbait saltzeko prest. Bueno, baina segun, adibidez, egon naizen herrialde bakoitzetik ekarritako arearekin osatuan bilduma, ba, bai, baina amorak emandako lepokoa, ba ez. Ta lapurtzeko prest? Ba. Ta zeinengo zen prest kalian eskatzeko, adibidez? Eta banku bat lapurtzeko prest, zein nengo zen hemendik? Ala, ala... Denak, eh? Luziok, ala segintzun baita. Ejerzito frankistari lapurtzeak zizkion eragozpen moralik ekarri. Mikel. Sekula egon altzinen kaskanten? Bake ba, lehenengo aldila izka. Bueno, ez da dira ezkena izan, eh? Ez. Hau, izan zen Luzio Urtubiaren etxea. Bai, eh? Bai, hartzaroan kale hauetatik ibiltzen zen, gaztaroan ere bai, eta gero Parisera joan zen. Badakizu zergatik? Bidik, ez? Ze ba? Horentxe jakinen duzu. Venga, dale. Luzio Urtubiaren historiaren momentu honetara iritsita, soldaduzka hitz egin beharrean gaude. Eske arraro egiten da, ez? Luziok soldaduzka aitia, eh? Bai, garai hartan normala zen, zeuden zunizoak eta gauza hauek, eta orduan edo desertorea zinen, eta orduan Espainiatik kanpo joan behar zinela, eta gainera gero zenuen etxuli, vamos, dakizen bazurtetan. Horregatik, voluntario joan zen soldaduzka egitea. Nola nire, soldaduzkan areagotu egin zitzaion, ez, garatu egin zuten bere izaera hori, ez, ta? Bai, soldaduzkan ikusi zuen posibilitatea bere familia laguntzeko. Osa, bozan, aberastasuna, komilezen artean, ikusi zuen. Bera kantinan zegoen, destino bezala, eta orduan, bueno, pues oso gertu zeukan, pues hori, gauzak lapurtzeko eta bere etxera bidaltzeko. Nola lortzen zuen? Gauza lapurtzia eta inorrek ez harrapatzia.
Bueno, berak truko bat zeukan, normalean kantinan zaborra egiten da. Ez, beti, entorona berak, zaborretako kuboetan, ebean, pues, prendak eta lapurtzen zuen gauzak, ipinen zituen. Eta orduan, gainean, pues, zaborra. Eta orduan, bueno, por jendeak ikusten zen, inor ezin zuen imaginatu, han... Bueno, lapurtzeko prest zaudetenentzat, ariketatxo bat dakat. Demagun, arribitxi batzuk lapurtu dituzutela. Ez gasartuko ze arribitxi dien, ez da nola lapurtu dituzuen. Gehio interesatzen hau, nun gordetzeko prest egongo zinaten. Eta hemen ditugun elementuetatik, baten batek lotuko zenuketen lapurreta batekin. Bueno, kuadro baten atza nola paretan aurka eskudatzen eko tipiko da, ez da? Aha, ondo. Kaja hori hartuta lurrazpian, txakurrik pasatzen dezen lekuren batean, eh? Hale, onare bai. Ba, ribitxak badira garbantzupotean sartuko nituzkenik. Denon biztan egon goldiateke, baina ez luke inork pentsatuko hor daudenik. Hale, oso ondo. Azeu izango zinen, Luzioko eskolakoa, ziur. Ze Luziok ez zituen garbantzupoteak erabiltzen, baina egia da, zabor kuboak erabiltzen zitula. Ze azkenean, denon aurrean, egongo zen zerbait izango zen, baina inorrei ez zion okurrituko, barruan bilatzen ibiltzea, ez? Berak, hartzen zituen, pues ez dakit, oinetakoak, alkandorak, beokiak... Armadarik endu, eh? Armadarik endu, bai. Eta gainera, bueno, pues bere familia laguntzeko, osea, normalean, horregatik egiten zuen. Eta luze egin ala izan zuen hori, denbora luzez? Ez, bere ala konturatu ziren. Badirudi norbaite, pues, bai... Salatariren bat. Salatariren bat, eta zuen. Kasu honetan ere, armadari lapurreta egiten ziola salatu zuen norbaitek. Salaketaren berri, irteera baimen baten egun berean izan zuen Luziok. Harrapatuz gero, badakizu ezein zen zigorra? 20 urteko kartzela edo garrotea, heriotza. Hortaz, baimenarekin kuarteletik kanpo egotea profitatu eta Luzaidera joan zen, anaiaren gana. Han, kontrabandoan ibiltzeko bideari jarraikiz, muga pasa eta Parisera iritsi zen. Frankoren armadaren desertore izateaz arro, bere utopia bizitzen hasteko prest zegoen Parisen, komunista gisa. Luzio gaztetan komunismoaren inguruan kokatzen omen zen, baina gerora bere buruak anarkistatzat definitzen zuen. Bale, baina orduan argi gatzeko, baizka, zertzen Luzio? Anarkista edo komunista edo anarkista eta komunista? Berak bere burua anarkistatzat zeukan. Baina orain ikusiko dugu nola, zergatik eta nondik nora egin zuen ibilbide hori. Luzio Urtubiak bere burua anarkistatzat jotzen zuen, baina hasiera batean komunista bazela zioen, ez? Nik uste normala dela, ez? Horrela pentsatzea azken finean, lehenengo komunismoaren ideologia zabalduagoa zegoelako, eta bestetik komunismoak eta anarkismoak partekatzen dutelako oinarri berdina, ez? Klaseekin amaitu nahi dute, desorekekin amaitu, eta orduan, Luziok bere ADN-ean iraultzailea zen, ez? Sistema eraldatu nahi zuen. Orduan lehenengo erantzuna komunismoan aurkitu zuen. Noski, baino badago aldaketa txiki bat hor. Orduan esan nola izan zen aldaketa hori, komunistatik anarkista pastea. Nik uste dut aldaketa ematen dela anarkista katalanak ezagutzen dituenean eta esan bezala hor berak bazuen barruan sentimendu bat, pentsakera bat, eta horri guztiari erantzuna aurkitzen dio anarkismoan, ez? Dena dela, Luzio ezen inoiz teoriko bat izan, bera gehiago ekintza zuzenean sinisten zuen, eta esan dezakegu anarkista izateko ere anarkista izan zela, ze adibidez, CNT sindikatuan ez zuen inoiz izenik eman. Nola nahi ere, kaskanteko
herritar bat nola iristen da Parisa, ez? Lurrartu behar du Paris bezalako hiri handi batea, nola egin zuen hori? Kaskanteko igeltxeroa, ba, azkenean imaginatzen dut soka handia izan entzela berarentzat, ez? 50ko hamarkada horretago Paris horretara iristea, frantsesik hitz egin gabe, eta gainera hori Espainiarekin horrelako kontrastea, ez? Topatu zuen. Altsa, beso, akabo la pitxarrika hona purreta bata! Barkatu, ze pastea! Bueno, horrelakoak dira atrakoak, ez? Pelikuletan eta... Bai? Akzioa. Baina ze, Luzio bai atrakatzen zuen? Luzio horrelakoak egintzituen ere bai, bankuetan. Arriskutsua tipua, eh? Bai, baina gero ja, bertze bide batzuk hartu zituen. Aha. Belatz. Bai. Akziotako filmetan bezala bakizu atrakoak eta hori, Luziok ere bankuren bat lapurtu zuen, ez? Bueno, bai, baina Luzi hori ez zitzaion gustatzen lapurreta hitz hori erabiltzea. Ah. Bai, jabetzeak zirela pentsatzen zuen. Orduan, armakin sartu zen bankotan, eta minik intzion norbait jei, o ez? Ez, zorionez, ezen alakori gertatu, eta ezen violentoa. Batez ere, osea, bera, ezen eroso sentitzen gauza horiek egiten, eta hori ez. Beraz, pues beste modu bat bilatu behar izan zitun, ba, lortzeko dirua pues beste modu batez. Zein dira beste modu horiek? Zein bide erabilizun ba? Pues falsifikazioak batez ere. Bai, falsifikazioen munduan ja, murgildu zen, eta bueno, hortik aurrera pues, horrezegatik edo gauza horiengatik ezagutzen da gehien luzi. Eta zein motako falsifikazio? Zein falsifikatzen zuen? Bueno, hasiera mota guztietako dokumentuak, nortasun agiriak, pasaporteak, denetarik. Eta dokumentuak akatsa zituzten edo sinesgarria zin? Oso sinesgarriak, bai, bai, iaia perfektua ziren. Bai, eh? Bai, eske hori kontutan hartu behar dugu, ba, anarkisten munduan eta hori oso onak, oso trebeak zirela, ba, arte grafikoetan, inprenketan eta hori. Eta ba, Luzio pues, imprimatzaile eta artista onenak abiltzeaz arduratu zen. Zure eskutan eukituzu olako dokumentuak? Bai, bai, izan ditu netxean fotolito batzuk eta hori pues, Luziok pasatu zizkidanak, ba, ikusteko pixka bat aber nolakoa ziren ba, hori egiten zituzten movida horiek, ez? Eta zuk horren inguruan, liburu komiki, liburu bat egin duzu, erakutsiko diguzu pixka bat? Bai, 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 oski. Kontatzen dut pixka bat Luzioren bizitza, baina pues, nuen egin nahi ez dakite biografia bat, horretarako pues, izango genuke Wikipedia edo lako zerbait, baizik eta hurbiltzea pixka bat Luzioren figura, Luzioren pertsonaia, Luzioren pertsona ere, ze dago pertsonaia eta pertsona, ez? Mendatu importante bat ikusten dut, txapelarekin, Luzio. Bai, hombre, noski, txapela. Jode, bai, da, orain esaten duzula. Kostatzen zitzaidan imaginatzea, Luzio, osea, behin ikusita txapelarekin, makillarekin eta hori, kostatzen zitzaidan imaginatzea, pues, sartzen bankoetxe batean Thompson metralleta batekin eta hori, eta esaten duzu, ze beti imaginatzen ditugu, pues, pelikuletako espiak eta gauza horiek, eta gero, pues, ez dakit, elkartzen zara Luziorekin, eta hartzen duzu, ez dakit, ardo bat tabernan, eta ikusten duzu nola hitz egiten duen, otro trago kieres, eta esaten duzu, pero zuk sartzen zinen, metralleta batekin bankuetxera, osea, da nahiko... Ze ibili zen faltsutzen Luzio? Ba, dirua, hori ziur. Lapurreta egin ordez, faltsutuz. Eta giri ofizialak, pasaporteak, da? Bueno, ba bai, guztioi intzun Luziok. Bino, kontatu dizutet, Luzio anarkista zela, eta iraultza naizuela. Anarkista gisa, iraultzaile gisa, ekintza duzena eta estatuak kolokan jarri. Agiriak eta pasaportea faltsutuz, jende asko lagunduko zuen. Bino, sistema berdin-berdin jarraituko zuen. Orduan, Luzio, zerbait eta zenteatu zen. Dirua, ez dula bakarrik salerosketarako balio, baizik eta txantajia iteko. Estatu bati, txantajia iteko. Argi dagoena da, Luziok gaitasuna bazuela, estatu oso bat, herrialde bat, kolokan jartzeko. Bai, halaxe da. Che Guevara berari ere komentatu zion.
faltsifikatutako dolarrak mundu osoan zabalduz gero, piztia handia, Ameriketako Estatu Batuak ondoratu zitezkeela uste zuen. Ideia hura nori eta Che Guevarari proposatu zion. 1962an, Parisko Orly aireportuan, zuzenean berarekin hitz egiteko aukera izan zuen, baina ez zuen lortu Che Guevara erabat konbentzitzea. Iraultzaile mitikoak erantzun zion, hori eginda ere piztiak berdin-berdin jarraituko zuela. Luzi hori ezitzaion erantzuna bat ere gustatu. Horren ondorioz, Che Guevara ahul baten irudiarekin geratu zen. Niko, zein da behar bezalako faltsifikazio baten sekretua? Nagia esateko ez dago sekretu bakarra, baina esango nuke gainera biletea faltsifikatzea ez dela iruzur potente bat egiteko munduko biderik onena. Ez. Luziok dirua faltsifikatu baino, bidai txekeak faltsifikatu zituen. Eta hortan egon zen bere arrakasta. Azken batean, berak zer egin zuen, erosi zituen benetazko bidai txekeak, eta horiek egin zuen kopiatu. Eta gero, badago, legalki oso garrantzitua den beste kontu bat. Ez dalako gauza bera, dirua faltsifikatzea, edo ordainbideak faltsifikatzea. Besteak beste, harrapatu ezkero, izan dezakezun, jasan alduzun, zigorra askoz txikiagoa dalako. Bidai txekiak falsifikatzen hasi zen, baina noraino iritsi zen. Noraino? Pentsa, mundu hortan, munduko banku nagusionetakoa zen, Citibank bankua dararka jartzeraino ere iritsi egin zen. Bueno, venga, baurrengo ariketa iteko, lau voluntario eskatuko idut. Hale, bat, bi, hiru, eta lau, venga, torri honea. Vale, ingo dituzute bi talde, zaudeten bezala, eta mango dizuet domino kaja bat bakoitzantzat, vale? Eta bakoitzak inbertz dizute errenkada bat. Venga, pa! A ver. Bueno, ba, listo. Zinek izango du orea, azkeneko toke finala emateko. Nik. Iru, bi, bat, ba! Hori boikota da. Dominoan, edo zein erabiltza mugimendun bezala, fitxa guztiak onber dute oso ondo kolokatuak, eta behaien artean koordinatuak. Ze bestela, batek bakarrik faiatzen badu, dena pikutara, joan daiteke. Nola egin zuen jakin nahi? Luziok, Citibankeko jatorrizko txekeak bankuan bertan erosten zituen, bere kode errealarekin. Gero, horiek 100 aldiz faltsifikatzen zituzten. Europan zehar sakabanatutako sare bat zeukan 10 pertsonakoa. 60 bat bankuetara joaten ziren txekea kobratzera eta bertzea inbertze falsifikazio lanetan aritzen ziren. Guztiei, egun eta ordu berean txekea kobratzeko deia egiten zien. Erroman, Berlinen, Madrilen, Lisboan, Estokolmen edo Helsinkin. Une berean kobratzen ziren zenbaki bereko txekeak. Horrela, bankuari etzion denborarik ematen txeke faltsuak zirela ohartzeko, egunak ematen baitzituzten kudeak eta horretan. Beti berandu konturatzen zen bankua. Horrela, Citibanki milioika dolarretako iruzurra egin zion. Bueno, zuetako nor ibiltzea musean, mendik, a ber. Bale, eta hona zehazte? Ba, bikotekide hona tokatzen zaienean, bai, bestela... Ja, horren bat deitu, jokatzeko, bai? Bale, ondo, eta ze berdu bikotekide hon bat izateko, bai? Ba, printzipalena, kartak onak edo txarrak dituen inondik inora ez igartzea. Eta, enbidoa botatzen dizutenean, ba, keinu hon bat egitea, besteek igarri gabe. Eta keinuei dagokionez, bakizute, ze esaten zuten kontrabandotan ibiltzen zienean, edo gauzak ilegalak iten, polizia etortzen zienean... Ura. Hoi da? Ba, Luzio Urtuiak, ebai, pasaitza sekretua zekan. Esaten zuen momentuan,
denak bazekiten txekiak trukatzen hasi bertzutela momentu horretan. Bakizute zein zen? La sala de baño está perfecta. Citibanki milioika dolarreko iruzurra egin ziola errana dugu bai, baina film honenetan bezala, oztopoak ere agertu ziren bidean. Lucioren joanetorriak ikertzen hasia zen jendarmeria eta baita Interpol bera ere. Citibank diru asko galtzen ari zen, eta bezeroen zein inbertsoreen artean ere mesfidantza sortzen hasi zen. Egun batean, txeke salerosketa bat egiteko proposamena jaso zuen Luziok, eta onartu egin zuen. Parisko Le Deux Magots kafetegian egin zuten itzordua. Trampan erori zen. Maletinean, 300.000 dolarreko balioa zuten txekeak zituela agertu zen bertara Lucio Urtubia. Eta ara iristean, atxilotu egin zuten. Badakigu, Lucio Urtubia, 300.000 dolarreko balioa zekaten txeke batzukin harrapatu zutela. Baina ez dakigu, ze gertatu zen behakin geho, ez? Ba, kartzelera emango zuten, ez? Edo hile egingo zuten. Edo dena itzultzera behartuko zuten. Bale, bueno, ba, aurreago ikusiko dugu ze gertatu zen behakin, baina bitartean asmakizun batekin jarraituko dugu, bale? Demagun, lapur bat harrapatze dutela, eta erregean frentea ematen dutela, eta erregiak eriotza zigorra ezartzen jo. Baino azken borondate moduan, uzten jo deziditzen nola nahi du nil. Orduan, lapurrak bere erantzuna mateu eta bizirik atatzea. Zergatik? Ba, lapurrak nola bai nahasiko du erregea bere eriotzean, et... ez da git? Lapurrak ze eskatzen du, erregearekin niltzea? Lapurra erregearen zimea edo alabada. Bale, bueno, segi pentsatzen, momentuz, bi pista emango dizkizuet. Bat, okertzoazte, eta bi, Luziok ziur asmatuko zula. Luziori ez hitzaion dena hola merke atera, ez da? Esan nahi dute kartzela ere ezagutu zuen momentu batean. Bai, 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 kartzelan egon zen, baina bakarrik sei hilabetekoa. Nolatan, Pepe, eroiz zitzaion hain zigor txikia, momentuan harrapatu bat zioten txekekin, ez? Badirudi, akatz formal bat izan zuela poliziak. Ha, bai? Teorikoki, beraren aurrean, ireki izan behar zuten maletina. Eta badirudi, pues ez dakiz, hain emozionatuak zeude, Lucio harrapatxeagatik. Badirudi, han, beraren aurrean ireki behar dutela eta akta bat egin, esan ez, bueno, pues, zea harrapatu zuten, eta badirudi hori ez zutela. Vale. Orduan, Pepe, akatxo rei esker zenbateko zigorrataz libratu zen? Pues uste duz, Frantzian 5 urtekoa zela kondena minimoa. Ostras. Hemen askoz gehiago, hemen gutxienez 12 uste duz, edo, bai. Bueno, baze, oraindik bueltaka erregia eta lapurran kontu horrekin, ez? Alasai, nik ingo izut spoilerra, bale? Hiltzeko modu bezala, zartzaroaz hiltzea elegitu zuen. Ze, simplea, ez? Bino, geniala. Egerran iriete guratu, eh? Baina argi dago, lehen edo beranduago, danok hilko garela. Zu barne? Hoi da, babai. Hilko zen, baino beak eskatu zuen modura. Ez? Orduan, etzun trampaik egin, baino bai aurkitu ziola zirrikitua sistemari. Luziok intzun bezala. Dagoeneko, badakigu Lucio Urtubiak milioika dolarreko iruzurra egin ziola Citibanki. Bueno, bankuak kaskanteko anarkistarekin negoziatzea beste aukerarik ez zuen izan. Nola lortu zuen Luziok bidaia txeken iruzurragatik zigortua ez izatea? Ba, honetan ere Luzio oso trebea izan zarako, oso abokatua ona izan zuen, gerora Frantziako atzerri ministroa izatera helduko zen abokatua, eta gezurra ematen badu ere, Luziok eskatu egin zuen bere kontrako kargu guztiak kentzea.
Eta Citibankek zer erantzun zion horri? Hoi lortu zuen gainera bilera bakar batean. Osea, ia, mahai baten inguruan Citibankeko ordezkariak eta han ze Luzio bere ondokoekin horrela irudikatu behar dugu? Bai, adosutako toki batean izan zen bilera, alde batetik Citibankeko abokatuak eta zuzendari nagusiak, arduradunak, eta beste alde batean Luzio eta bere abokatua. Gainera bileratzen bereziki ondo hasi, Luzio joan zalako Citibankeko arduradunei eskua luzatzera eta Citibankeko arduradun batek esan zion, ukatu egin zion, berak ez ziola zertan gaizkile bateri edo izurkile bateri bostekoa eman behar. Beraz, gaizki hasi ziren, horrek Luzio erabate asalatu egin zuen, oldartu egin zuen, eta bertan bera usteko, bihira bertan bera usteko mehazua bota zuen, azkenean Citibankeko ordezkariak atzera egin zuten, nahi, apalago jokatu zuten, eta azkenean, lortu zuten bilera hori egitea, eta Luzio jarretako baldintzak onartzea. Nola irudika dezakegu Luzio Urtubia bezalako pertsona batek esatea, bai, ni eseriko naiz, eta negoziatu araziko dut Citibank? Bueno, azken batean Luziok bazitulako tresna oso onak negoziatzeko, azken batean Citibanken sinisgarritasuna jokoan zegoelako. Alde batetik Luziok ere lortu zuen, eta hori izan beharra dago, garaiko agintarien simpatia moduko zeozer. Azken batean, berak egiten zituen iruzurrak etzerako berentzako. Eta beste alde batetik bazitulako bi tresna, alde batetik plantxak, hau da, berak hartzeran lagun bitartean, berak diseinatutako sare horrek undino txekeak korratzen jarraitzen zuen, orduan plantxak. Eta multikopista zentzu batean entregatu arte hori itzen bukatuko. Eta bazegoen beste bat, Citibank bezalako banku handi baten sinisgarritasuna aferan zegoela. Azken batean zabaltzen baldin bazen, halako persona batek kolokan jarri zuela, horrek Citibankeko inbersoen artean mesfidantza sortu dezake eta merkatuetan eragin dezake. Orduan indar hori zeukan eta azkenean Citibankek onartu behar izan zuen. Orduan bankuak eskatu ziren plantxak eta beak horren trukez eskatu zuen? Luziok handira jokatu zuen eta 40 milioi libera, 40 milioi franko eskatu zituen eta lortu. Pentsazelako kopurua garaio horretaz itzen da, eta nori eta munduko banku nagusena zanari. Bankua berez ja zerrez egoen, ze alde batetik lapurtutakoa ere bat zegoen, eta gainera plantzak entregatzeagatik are gehiago padatu behar zuten, baina azkenean onartu egin behar izan zuten. Bai, nola bukatu zen orduan? Dena entregatu zuen, material guztien entregatu zuen Luzio? Plantzak entregatu zituen dendenak ez, antza baten bat hor dikomen dago, baina gila da Luziok ere hitza betein zuela eta berak diseinatutako kolaboratzaileen sare hori bertan gelditu zen eta txentxeke gehiago kobratu. Erranduzu plantxaren bat hortik gelditu zela gaur 2022 urtean, balakigun non dauden plantxa horiek? Entregatu etzitunak? Momentu ez dakigun nun dauden, inork ez dakigun nun dauden, baina museo bat izan daiteke toki perfektu balako plantza bat kolokatzeko. Luzio Urtubiaren historia koka dezakegu munduko faltsifikatzaile edo lapurra handien olinpoan? Nik esan nuke baietz, gainera historia honek duen bigarren ikuspegi horrekin, ezta? Luziok ez zuen berarentzako lortu dirua, baizik eta beste proiektu batzu finantzatzeko, orduan honek egiten du berezi Luzioen historia. Luziok bidaia txekeak trukatzearen bidez, 20 milioi dolar inguru jaso zituen. Eta ondoren, Citibankekin lortutako akordioari esker, bertze 40 milioi libera edo franko, 6 milioi dolar inguru, eskuratu zituen. Guztira, 26 milioi dolar. Kasu horretan, Citibankek urtean zituen irabazi guztiak ziren. Urteko irabaziak, bai? Gaur, honea etorri bino lehen, eta etxetik ateatzeakoan, ze izan da, egin dezuten azkeneko gauza. Nik behintzat atea ondo itxi. Bale, oso ondo. Eta hori izango zen, gehienak indugun azkeneko gauza, ez, etxetik ateatzeakoan. Baina, pentsatu, nola aldatu dien garaiak, zeleno baserritan, atiak beti irekiak oten ziren, ez? Bueno, tabakizu ez zein ikusten zuen, bere etxeko atia beti irekia. Gure Luzio Urtubiak, oso ondo. Eta hori oso ondo dakin pertsona dakago hemen, Sardadilla, Marco Belitzi. Kaixo. Nik Luzio ezagutu nuen, gutxi gora bera zuen adinen ukan, 20 urte inguru. Parisera bihaitu nintzen nire musika ikasketak bukatzera, eta lagun baten bitartez, Luzio eta bere familia ezagutu nituen.
Berehala Luziok bere atelier Sosanteon zen bere enpresako izena, pues bertan zegoen etxe bizitza eskaini zigun, bueno, hasiera batean bolada bat pasatzeko. Guretzat leku ikaragarria zen, zeren ez dagoen bizilagunik. Orduan egin genezaken nahi genuen musika guztia inori zorratu gabe. Bueno, horrela zen Luzio, esku zabala eta Mikelek esan duen bezala bere etxea beti irekita guztiontzat. Hasiera batean aste pare bat pasatuko genuela pentsatzen genuen, baina 5 urte igaro genituen bertan. Luzio garai horretan bazebiltzan bere bizipen guztiak ordenatzen. Kuadernoa maigabeak idazten zituen eta orduak ematen zituen, pues zehazten norekin, non, noiz, dena zehatz mehatz kontatu nahi zuelako. Oroitzen naiz, saiatu ginela Luzio digitalizatzen garai horretan, baina guztiz ezinezkoa. Frantsesez arratoiari sugi deitzen zaio, eta berak esaten zuen, ez da rata, ez da inoiz gelditzen, eta handik ara ibiltzen zen beti. Bizitza osorako ikaspenak lortu nituen, no? Bai, elkartasuna, laguntasuna, eskuzabaltasuna, eta bueno, bere printzipioak eta batez ere ekintzaren garrantzia. Nire partetik hori da saiatu nahi zena egiten orain, ez? Pues bere mezuari jarraipen bat ematen, nire kasuan pues musikaren bitartez. Niko, kezka txiki bat. Zuk uste duzu saio hau egiteagatik eta gai hau jorratzeagatik norbaiti ideiak ematen ari gatzaizkiola? Agian, ez naz ni hortan guztiko, baina esan beharra dago gaur egun faltsifikatzaren kontu hori gero ez da komplikatuagoa dela. Batez ere dirua zari baldin bagara, toki askotan dirua desagertzen ari delako eta gero eta gutxiago erabiltzen delako. Osa, ziur zaude gaur egun ezinezkoa izango zela? Berakin, tunziokin moduko faltsutze bat, komplikatua, baina Luzio jakin izan zuen bere garaian interpretatzen zein zan arrekala, zein zain zirrikitua, eta gaur egun sistemak baduzka beste zirrikitu batzuk. Bueno, eta badao Luzion lana prisma ezberdinetik ikusi duenare, bai, ez? Ze ez darritzekoa, olako lapurketak beti eman dute ba, pelikula honak iteko. Ditu. Kaixo, itxiliburuak. Bueno, ba, Luzio, lehenengo aldiz hautu genuenean, beldurrez jota ginen. Kao, guk ez genekin nolako tipo ikusiko genuen. Berak bazekien jendia seduzitzen, ez? Eta bazekien, bueno, ba, hiru euskaldun horra agertuko ginala, eta, bueno, ba, harrera hori eman zigun, ez? Bai. Zazpiak Batman, bai. Zan, Batmanen irudia, ez? Bai. Baina, gero, gero zea... zazpi probintzien eskudoekin, bai. eta, bueno, pixkatu ongi etorria hori izan zen. Zan behar dugu bizarrarekin jungin jala eta hola? Bueno, ez, baina igual bai, hor baita ere gertatu zen, gu azkenian ez ginen anarkistak eta esaten genuen jo. Bera igual hasiko zaigu galdezka, segitxoan harrapatuko gaitu. Antzemango du ez gehala anarkistak eta horren ginen, nik uste, haber, venga, bakunin, ez dakize. Bai, incluso Lukaean pentsatzen hau ginen. Zela jungo zen anarkista bat, jantzi, ba, absurdoa, ez? Baina, bueno, ba, ziurgametasun handia eukasunean, ez? Ba, pertsona horren aurrian jarritakoan segretatuko den ez dakizunean, ba, bueno, ba, dana nahi duzu kontrolatzea alba, ez? Beni, Alkandora... Milenetu horatzen zen. Kuadrosko Alkandora bat egin. Amango nun, kago, gainea... Ni gabatzen naiz, Alkandora, kuadrosko Alkandora bat, grisa, eta... eta bizar pixkatu zitza, hau, pixkat absurdoa esatia baita, ez? Klitxe ibiltari batzuk ginen, aurkeztu genian nien Luzioren atea horrian. Bai. Eta... Bai, eta, kago, gero konturatzen zea, Luzio zerbait ez bazan, zan klitxea, ez? Edo hori, ezkonduintzala, ez dokumentalean gaina galdetzen genion, eta... Eta nola, eta anarkista bat, eta ezkontzia, eta... ¿Qué vas por ahí diciendo que eres anarquista y luego te... No, ¿qué me va a decir? Pues si me dices, yo le digo, pues yo hago lo que me da la gana. Por eso soy anarquista, porque hago lo que me da la gana. Nik uste, eta ziratikan ikusi genula, merezizula Luzioren inguruan zerbait egitea, ez? Momentu horretan, harrigarria inzitzaigun horrelako pertsonaia bat ez ezagutzea. Nik horatzen naiz, italiatikan etorri zeinatela eta italiar batek hitz egin zizuela,
kaskanteko tipo bati buruz, ez? Ba, Citibanki kolpe hau eman ziona, ez? Orduan, izan zan pixkat harrigarria guk pertsonaia hori kao, aigeitz egiten, ba, ez dakit zan 2003, 2004ean. Eta orduan, hori izan zan atentzioa deitu ziguna. Eta gero, baita, lotuta esan duzun horrekin, baita, etortzen zitekuna gura zen hori, jo, estatua tuerra baliz personaje hau, ba, ziurrenik emo ziren hiru pelikula, bi serie eta ez dakit, sei dokumental. Niretzat lagun bat izan zen azkenien, lagun bat bilakatu zen, eta aldi berian, niretzat ba, personaje inspiratzaile bat. Guk aukien ikon nola, hainbat talka grabaketan berarekin, konturatu zinean marra gorri batzuk zeudela hor, eta batzutan ez zeudean garbi, eta galetu zinean zerbait, bapatien jartesan beha, izan genuen kriston bronka, pentsatuz ja, agian dokumentala bertan bera guzten genula. Bai. ¿Para qué eran las armas? ¡Para tirarlas al Sena! ¿Qué te parece a ti? ¡No sois policías! Hola, ¿este que tú? Luzi Urtubia 2020ko uztailean hil zen, 89 urte zituela. Dagoeneko ura aurrez aurre ezagutu zuten hainbat pertsonarekin mintzatu gara, eta orain ura bereziki ezagutu zuen pertsona batekin mintzatuko gara. Parisen bizi da eta bere alaba da, Julieta Urtubia. Zer modu zaude, Julieta? Iepa, Julieta. Muy bien, aquí estamos contentos de poder estar con vosotros. Erraidazu, ¿nolako hacen zure aita? Bueno, pues mi padre era un hombre muy valiente y un hombre de acción. En cuanto a su educación, pues ha sido un padre bastante severo, autoritario. Había una noción fundamental para él, que era la noción del trabajo, o en mi caso, porque era yo pequeña, o más bien los estudios. Él era una cosa fundamental, el estudiar o el trabajar. ¿Zein izan zen bere lorpenik handiena? Pues yo creo que su ideal fue de llegar a luchar para la libertad de los presos, la libertad de los pueblos, y eso lo consiguió en su vida, ese apoyo. Y después, pues claro, puso en dificultad a un banco, pero lo que es importante es que no lo hizo con afán de lucro personal, no se enriqueció, sino que lo hizo para llevar a cabo su ideal y para defender la causa que le parecía importante. Ta Julieta, zu umea izan da, ta jakinda no le biltzen zen zura ita, no la sentitzen zinen? Pues yo tengo recuerdos de estar rodeada de mucha gente, de compartir mi habitación con mis literas, con refugiados, gente que venía a casa. Yo de pequeña sabía que mis padres hacían cosas que no eran legales, pero lo vivía bien y estaba tranquila porque no me aislaron nunca, siempre estaba con ellos. Y aparte de eso, gente que era muy tradicional, como mis maestros de escuela, por ejemplo, o mis profesores, pues se mostraron muy solidarios y muy atentos. Entonces estaba tranquila porque dentro de la ilegalidad sabía que era algo justo y algo que estaba bien. Julieta, uneren bat gogoratzen alduzu bereziki? Hombre, hay momentos de mi infancia un poco duros. Por ejemplo, recuerdo las visitas a la cárcel de la Santé, los 30 minutos de visita donde no nos podíamos tocar, no nos podíamos abrazar, teníamos un cristal que nos separaba y la impotencia de no poder abrazar a mi padre, y llorábamos muchas veces, y sobre todo recuerdo su dolor por no estar libre, por la impaciencia que tenía por salir. También recuerdo, pues, cuando vinieron a casa la policía un día, cuando yo tenía 10 años, a registrar nuestro piso, momentos difíciles. Después momentos, pues, de complicidad también. Recuerdo estar con mi madre, que cambiaba de identidad, que cambiaba de nombre, se hacía llamar Idelín en vez de Anne.
para ir a coser pasaportes a un piso. Recuerdo también ver a escondidas a mi padre, que vivía en un piso pequeñito en su época de la clandestinidad, donde se cambiaba el aspecto físico, llevaba barba y cambiaba la chapela por la gorra, por ejemplo. Bueno, eta zein da utzi dizun herencia? Bueno, pues la herencia que me ha dejado mi padre es... lo primero, no es ninguna herencia económica, no hemos sido más ricos a raíz de esta lucha. El dinero no era el valor que hacía vivir a mi padre. Mi padre, sus valores eran el trabajo y luchar por las injusticias. Entonces, la herencia que me ha dejado, el legado, son más bien valores morales, el luchar por la justicia, el ayudar a la gente, luchar por una sociedad mejor, por un mundo más justo. Y después, pues hay frases que he oído toda mi vida junto a mi padre, que son, pues, que somos lo que somos por lo que hacemos y no por lo que decimos. También decía, pues, que nadie es más que nadie. No le tenemos que perder respeto a toda la jerarquía, a toda no nos tenemos que inhibir. Y como le gustaba mucho la poesía, pues solía decir unas frases de un poeta que es Antonio Machado, que es: caminante, no hay camino, se hace camino al andar. Significa que el hombre es dueño de su destino. Bueno, Julieta, eskerrik asko, tarte hau eskaini izanagatik. Oida, Julieta, mi esker, placer bat. Sí, gracias a vosotros por mantener vivo a mi padre, a sus ideas, a sus ideales, y estoy contenta de haber participado. Adiós. Bueno, ez dakit Luziok Carmen sinistuko zuen, ez? Baina ikusi dugu zortea beralde ukizula gehienetan, ez? Azkenean, ogi erosteko diru iketzekan familia baten jaio zen, eta gosiak eramantzun konturatzea justizia zalegia gauza ezberdinak ziela. Ikasteko aukerarik etzun euki, ez da. Bino, pentsatzeko doai bat bazekan. Gauza guzti horiek eramantzuten gerraosteko kaskanten, ba, imaginatuko etzun mundu batea. Traje ez da korbataz jantzitako gizon dirudunekin, esertzea eta negoziatzea Citibankeko bulego hartan. Urte bateko irabazia lapurtu zion banku handiari. Hoi da, euskal herritar batek mandun kolpeik handina. Ta alare, pea etzen aberastu. Ez zutenen artean banatuzun dirua. Mi esker etortzagatik, eta zabaldu liburuak. Thank you.